Nafarroako albisteak. Santanderrek 650 milioi euroko mailegua egingo dio Nafarroari lurraldearen hazkunde ekonomikoa sustatzeko. Maileguaren erdia gobernuak jasoko du zuzenean eta beste erdia merkataritza sektoreari zuzenduko zaio. Arratsaldeon, garaio honetan finantzak eta lortzea ez da batere erraza, baina hala ere Nafarroako gobernuak Banco Santanderren babesa lortu du. Erakundearen arduradunek Nafarroaren kudimena goraipatu dute. Barzinak sinatu du akordioa eta gero parlamentura joan da exekutiboaren kontuen berri ematera. Berriz ere Roberto Jimenezi egotzi dio gobernu hausturaren ardura. Nafarroako kontuei dagokionez, presidentea gardentasunez lan egin izana defendatu du. Britainia handiko segurtasun indarrek eta Londreseko poliziak Espainiako poliziaren laguntzarekin Anton Troitiño eta Iñaki Lerinetako kide iheslariak atxilotu dituzte Inglaterrako hiriburuan. Gaur aurkeztu dute Nafarroa oinezeko bideoklipa kolore anitz. Aurtengo leloa ardatz izan da, laburbilduna izan dute Zizur Txikiko ikastetxearen ibilbide luzea 40 urte daramatzate euskaraz irakasten. Bihar izango dira Osasunako presidentea aukeratzeko hauteskundeak eta atzo gure estudiotan izan zen bi hautagaien arteko azken eztabaida. Artxanko eta Zabaleta bata bestearen kontra egon ziren elkarreratze osoan zehar. Kanpaina osoan egindakoaren kritika zorrotzak egin zituzten bi hautagaiek. Yolanda Barzina, Nafarroako gobernuko presidenteak exekutiboaren kontuen egoeraren eta gobernu hausturaren berri eman du parlamentuan gainontzeko taldeek eskatuta. Bere agerraldian Barzinak Roberto Jimenezi bota dio gobernu hausturaren errua. Berriz ere Jimenezi leporatu dio gobernukide izan da oposizio lanetan ibili izana. Nafarroako kontuei dagokionez, presidentea gardentasunez ekin dutela azpimarratu du. Bestaldetik murrizketen inguruan Barzinak argi utzi du diru sarrerak hurbiletik zaindu beharko dituztela eta horien garapena ikusiz gero hartuko dituztela hartu beharreko erabakiak. La elaboración del presupuesto se hace de acuerdo al cuadro macroeconómico que recoge los datos que permiten hacer una predicción económica. Lógicamente, dicha predicción no es definitiva ni estática. Hay que ir adoptándola una vez nos ha llevado a un escenario en el que el gasto estructural heredado está en la cota más elevada de la historia y la tendencia de los ingresos es a la baja. El líder de los socialistas navarros no fue capaz de asumir las responsabilidades que acarrea participar en un gobierno, y más en tiempos tan difíciles como los actuales. Banco Santanderrek 650 milioi euroko mailegua egingo dio Nafarroari lurraldearen hazkunde ekonomikoa sustatzeko. Maileguaren erdia gobernua jasoko du zuzenean eta beste erdia merkataritza sektoreari zuzenduko zaio. Santanderreko arduradunek Nafarroaren kaudimena goraipatu dute. Gaur egun gobernuek finantzak eta lortzeko zailtasun handiak aurkitzen badituzte ere, Nafarroako gobernuak mailegu garrantzitsu bat lortu du. Banco Santanderrek 650 milioi euroko mailegua egin dio Barzinaren exekutiboari. Horietako 300 milioi zuzenean jasoko ditu Nafarroako gobernuak aurreikusita zituen inbertsioak burutu ahal izateko eta gainontzekoak enpresa eta ekintzaileentzat zuzenduta egonen dira. Supone un gesto de confianza del Banco de Santander hacia el Gobierno de Navarra, que a partir de ahora contamos con una financiación asegurada para poner en marcha proyectos de inversión que teníamos previstos para este año. Banco Santanderreko arduradunek argi dute Nafarroako kontuak fidagarriak direla eta exekutiboak kaudimen maila ona duela berretsi dute. Recuerdo, presidenta, que no te llevo mucho tiempo convencerme de las ventajas de Navarra y la apuesta clara que nuestro banco debía hacer en esta comunidad. Navarra tiene las cuentas saneadas
y está centrando sus esfuerzos en crear empleo. Mailegu honen interestasak onuragarriak izango direla argitu dute eta bere baldintzak merkatal prezioaren azpitik egongo direla azpimarratu dute. Hori bai, mailegu hauek defizit helburua lortzera baldintzaturik daude. El Banco de Santander, como se ha comentado, está dispuesto a apoyarnos con financiación, porque sabe que la economía navarra es fiable. Gaur sinatutako hitzarmenak ikasleentzako bekak ere jasotzen ditu bai ikasle eta baita ikertzaileentzat ere. Elektrizitatearen azken ikasturteko tarifa Espainian 20 milioi erabiltzaile dituena, 4% garestituko da bataz beste uztailaren batean, eta gas naturalaren prezioak berriz 2,2 egingo du gora Espainiako aldizkari ofizialan agertzen denez. Bi kasuetan energia sortzeko kostuaren gorakadagatik igo da prezioa, izan ere bidesariak bere prezioari eutsi dio. Apirileko berrikuspenean gas naturalaren tarifa 5% garestitu zen bataz beste eta argindarraren prezioa 7%. Hezkuntzako legea aldatzeko bidea martxan jarri du Espainiako gobernuak. Nazioarteko azterketetan ikasleek emaitzak kaskarrak lortzen dituztelakoan, oinarrizko ikasgaiak indartuko dituzte. Ondorioz, ordu gehiago izango dituzte matematikak, zientziak eta hizkuntzek ingelesak batez ere hautazko ikasgaien kaltetan. Bestaldetik gobernuak onartutako lege proiektuaren arabera, unibertsitatean beka baten bidez ikasten dutenek aukeratutako ikasgaien erdia gainditu beharko dute diru laguntza jasotzen jarraitzeko. Horrela ez egitekotan jadanik jasotako dirua itzuli beharko dute. Britania handiko segurtasun indarrek eta Londreseko poliziak Espainiako poliziaren laguntzarekin Anton Troitiño eta Iñaki Lerinetako kide iheslariak atxilotu dituzte Ingalaterrako hiriburuan. Auzitegi nazionalak igorri zuen biak atxilotzeko agindua eta Lerinen kasuan etako kide bilatunetako bat zen. Troitiño 20 hilketatan parte hartzeagatik bete zuen 24 urteko kartzela zigorra eta libre geratu zen 2011an. Iñaki Lerin iruindarrak berriz 2007an ihes egin zuen etaren Donosti taldea desegin zutenean, talde horretako ustezko kide baitzen. Horren kasuan ere Auzitegi Nazionalak igorritako atxilotzeko agindu europarra zuen bere gain 2007 urtetik. Atzo Nafarroako antzerki eskolak egindako ekimen batek eztabaida handia piztu du. Presoen hurbiltzea eskatzen zuen ekimena gogoz haserretu ditu UPNeko kideak eta eskolari leporatu diote naparrak iraundu izana eta argi utzi diete egindakoaren gaineko azalpenak eskatuko dizkietela erakundeak diru publikoa jasotzen duelako. Horrela irudikatu zuten atzo Nafarroako antzerki eskolako kideek presoak hurbiltzeko aldarrikapena. Ekitaldiak eztabaida piztu du eta UPNek kontrako jarrera azaldu du. Consideramos que es un insulto a los ciudadanos navarros, puesto que todos los ciudadanos navarros están financiando a la Escuela Navarra de Teatro a través de los presupuestos generales de esta comunidad, que por tanto la Escuela Navarra de Teatro creo que con esta acción ha desprestigiado su proyecto educativo y artístico. Atzoko ekitaldia mimo talde batek antzeztu zuen, bertan presoen sakabanatze politika salatzen zuten hainbat bideo jarri zituzten eta honen kontrako gizartearen hainbat ekimen ere ikusteko aukera izan zen bertan. Gobernuko ordezkaritzak dagoeneko gertakaria ikertzen ari da deliturik egin duten argitzeko. No tienen por qué darme ningún tipo de comunicación de lo que se hace en un sitio cerrado. Luego, si se intuye que hay una comisión de un delito, desde luego la policía pues investigará y actuará en consecuencia. Antzerkian parte hartu zutenek ez zuten argitu nahi izan ekimen honen arduradunak nortzuk izan ziren. Inasako langileek bideo bat egin dute lantegia irekita mantentzearen alde egindako borroka biltzen duena. Azkenean ezinezkoa izan da eta Inasak ateak itxiko ditu, hala ere langileek ez dute itxaropena galtzen. Hilabete batez greba egin ondoren Inasako langileek lanpostua galdu dute. Lantegia itxiko dute eta 178 pertsonek galduko dute haien lana. Halakoa izan da haien ustez gertatutakoa. Es muy triste pensar que 168 personas y 168 familias se van a quedar en la calle y todo por unos intereses de una industria de capital riesgo. Depredación pura y dura, es pues, lo de siempre, la avaricia. Nafarroako gobernuari eskatu diote irtenbideak bilatzen jarrai dezan.
Debemos implicar al Gobierno de Navarra, sobre todo en que busque soluciones para Inasa, que busque soluciones para la comarca y que busque soluciones para toda la sociedad navarra. Langileen batzordeak dio proposamen anitz egitearren ez dutela zuzendaritzaren aldetik inungo erantzunik lortu. Honakoa da familia batzuren istorioa. Ya solo económicamente, anímicamente, sobre todo un estado de angustia en los que nos vemos metidos todos, futuro de nuestras familias. Asteak daramatzate borrokan lantegiak aurrera jarrai zezan, baina azkenean etxita lantegiaren bukaera bizi izan dute. Hala ere langile guztiek egindako esfortzua bihotzez eskertu dute. Tengo 2 hijos y pues yo ahora pues tengo que buscarme la vida como sea. 178 langilek ordea lana galdu arren, ez dute amore emango eta itxaropentsu begiratzen diote etorkizunari. Sanferminak heltzear daude eta beti bezala festan zehar segurtasuna bermatzeko martxan daude polizien arteko koordinazio programak. Egun hauetan arreta berezia jarriko dute lapurketetan eta baita indarkeria sexista saiesteko ahaleginetan. Txupinazoa eta Riaurriau ekitaldiek jasoko dute arreta gehien. Aurten ere udaletxe plazara beirak sartzea debekaturik egonen da. Bigarren urtez beira debekatua egongo da udaletxe plazan txupinazoan eta plazara eramaten gaituzten kaleetan ere debekatua egonen da. Jaian parte hartzen dutenen segurtasuna bermatzeko mantendu dute aurten ere debekua. Hori izango da ekitaldirik arriskutsu edo garrantzitsuena, baina aurten ere Riaurriaua ere hurbiletik zainduko dute ekimena normaltasunez igaro dadin. Espero, es un deseo que yo estoy seguro que se va a producir, que la marcha vísperas sea un éxito en estos Sanfermines y que ya dure durante no sé cuántos Sanfermines más y que ya nunca más se olvide esa marcha, ¿no? Giza segurtasuneko langileek buru belarri egingo dute lan indarkeria sexistarekin zerikusia duten gehiegikeriak saiesteko. Hala ere horrelako arazorik izatekotan 24 orduz egongo dira irekiak 016 eta 112 telefonoak. Horretaz gain udaltzainak egonen dira kaleetan zehar laguntza eskaintzeko ere. Lapurketak izaten dira nagusi Sanfermin jaietan, baina pasaden urtean ordea lapurketen salaketak 3% jaitsi ziren. Animaría a los ciudadanos a que tuvieran un poquito de cuidado donde llevan pues, la cartera, el dinero y que sobre todo que denuncien en cualquier problema que tengan, que para eso van a tener una policía de proximidad. Segurtasun lan berezia jasoko dute asteburuek eta batez ere azkenekoak, Frantziako jai nagusiarekin bat egiten duelako. Vamos a contar con la colaboración extrafronteriza de la Gendarmería francesa para poder atender en caso de identificaciones, en caso de procedimientos administrativos. Sanferminetan zehar arreta berezia jasoko dute ere Nabarreria kaleko iturriak eta baita janaria saltzeko jartzen dituzten denda mugikorrek ere. Bihar izango dira Osasunako presidentea aukeratzeko hauteskundeak eta atzo gure estudiotan izan zen bi hautagaien arteko azken eztabaida. Artxanko eta Zabaleta bata bestearen kontra egon ziren elkarreratze osoan zehar. Kanpaina osoan egindakoaren kritika zorrotzak egin zituzten bi hautagaiek. Hasierako giroa lasaia eta adiskidetsua izan bazen ere eztabaida hasi bezain laster, hori alde batera utzi zuten biek eta bata bestearen kontra hasi ziren gogor. Están aterrorizando a todos los empleados del club y de la fundación diciendo cosas como que los vamos a despedir a todos para meter yo a todos mis amigos. Están aterrados por lo que les estás contando, por lo que estás diciendo, porque no tienes ni porretera idea, y perdóname la expresión. Aterra la posibilidad de que nosotros entremos y levantemos las alfombras. Eso es lo que aterra fundamentalmente y de ahí que se cree esa política de miedo. Que desde luego lo único que pido al socio, de verdad, por favor, que no te dejen entrar para administrar ninguna cuenta. Ekonomia arloari dagokionez, bi hautagaiek telebistaren bidez eta marketingaren bidez diru sarrerak igotzea defendatu zuten, eta kirol arloari dagokionez biek bat egin zuten Mendilibarren garrantzia azpimarratzerakoan. Ez ordea klubak fitxatzen dituen jokalarien gaitasun eta ezaugarrietan. Nosotros no queremos tantos fichajes y además de jugadores en edades muy altas y con escasa proyección. Osasuna tiene que fichar aquellos 2 o 3 elementos que vayan a ser punto de referencia. En este momento se han incorporado 2 personas que ya en enero sabíamos que se iban a incorporar. Hay un tercero y posiblemente el sábado haya un cuarto.
Jokalari hori Armenteros izan liteke. Alde batetik Artxankok zeharka esan zuen Malagak Europan jokatzeko tokia galdu zezakela eta osasuna horren onuraduna izan zitekeela. Bestaldetik Satrustegi jokalaria Numantziara joanen dela esan zuen. Orduak besterik ez dira falta hauteskundeak ospatzeko eta dagoeneko bi hautagaiek ahal izan duten guztia egin ondoren, bazkideen erabakia jasotzeko esperoan daude. Asteburua hitzorduz josita dator. Lasterketa asko ospatuko dira Nafarroan zehar. Honakoak dira hauetako batzuk. Igandean ospatuko da Extrem Bardeak lasterketa, inoiz baino ibilbide gogorragoa dakar aurten probak, eta 118 kilometroko luzera izanen du. 1500 partaide espero dira eta bardeetako gogortasunaren kontra lan egin beharko dute txirrindula gainetik. Argedasen izango dira irteera eta baita helmuga ere. Esfortzu ikaragarria eskatzen duen beste lasterketa bat izango dugu asteburu honetan, Izabako Kamil Extrem lasterketak, 8. urtez korrikalariz beteko ditu Mendimalda naparrak. 31 kilometro terdiko ibilbidearekin partaideek 2000 metroko mailen arteko aldea gainditu beharko dute. San Fermin bezperan ospatzen den beste lasterketa ohia dugu asteburu honetan. Lajarana Peñak antolatzen duen entzierro hain zuzen ere. Hitzordua igandean goizeko 10:00 aurrera Iruñeko Aldezarreko kaletatik barna. Eta bukatzeko saskibaloiko 14 orduko txapelketa ohiko hitzordua bilakatzeko bidean jarri da. San Fermin ikastetxeak hartuko du larunbatean gelditu gabeko saskibaloi neurketa. Bertan adin guztietako jokalariek hartuko dute parte eta finala gauerdian jokatuko da. Atzokoa bezalakoa izan ez bada ere, gaur beroa izan da nagusi. Bihar ordea temperatura jaitsiko dira eta igandean euria espero dugu. San Fermin ikastolak Nafarroa oinez 2012ko abestia, bideoklipa eta San Ferminetako txosnako programazioa aurkeztu ditu. Kolorean hitz aurtengo leloa ardatz izan da, laburbilduna izan dute Zizur Txikiko ikastetxearen ibilbide luzea. 40 urte daramatzate euskaraz irakasten, txuri eta beltzeko gara izaietatik oraingo errealitate koloretsura heldu arte. Aurtengo Nafarroa oinezeko abestiaren hitza Julio Sotoren lana da. San Fermin ikastolako ikasle ohia eta Nafarroako bertsolarien txapelketako txapelduna. Kantuaren bidez adierazi nahi izan dute hizkuntzek mundua kolorean hitzez margotzen dutela eta Nafarroa oinezen eta ikastolen koloreak euskararenak direla. Musika trikidantz talde naparrak egin du. Bideoklipari dagokionez ikastolako pilotalekuan gertatzen den istorio bat kontatzen du. Bideoklipa ikastolan grabatu dugu ikastolako inguruetan eta kamera eramaten dugu ikastolako frontoira eta frontoian margoarekin jolasten da, koloretako margoekin, leloak dion bezala kolorean hitz eta bideokliparen bukaeran gure Nafarroa oinezeko logoa eta leloa agertzen dira horman. Abestiaren eta bideokliparekin batera San Ferminetako oinez txosnan prestaturiko egitaraua aurkeztu dute. Aurtengo nobedadea izanen da San Fermin bezperarako prestaturiko goizeko jarduera. Txosnan txupinazoa ikusteko parada izanen da pantaila erraldoi baten bidez. San Ferminetan oinezeko txokoan kontzertu ezberdinak egongo dira egun guztietan zehar eta 12an konkretuki trikidantz taldeak bere emanaldia egingo du eta trikidantz da gure abestia egin duena. Beraz, bai txosnan eta
Nafarroko herri guztietan eta Euskal Herri osoan, nafarroinezeko kanta entzuteko aukera egongo da urten. Euskal folklorea, dantza emanaldiak eta kontzertuak izango dira besteak beste, eta jarduera guztiak webgunean kontsultatzeko aukera izanen da. Gaur aurkeztutako bideokliparekin esango dizuegu agur, mila esker zuen arretagatik eta uda ona pasa, aio! Geldi dagoen itza perfektua zinez, posildu egiten